Arratsaldeon, gaurkoan Altsasura bertaratutako guztioi. Ukaezina da kulturak eta ikus-entzunezkoek norbanakoaren garapenean, identitate kolektiboan eta gizarte kohesioan duten garrantzia. Kulturan sakontzeak integrazio eta aniztasunaren alde jardutea dakar. Hala, euskaldunok, kultura eta hizkuntza komunitate gisa aurrera egin nahi badugu, estrategikoa dugu euskarazko kultura eta ikus-entzunezkoen eskaintza zabal eta erakargarria bermatzea. Ondorioz, kezka sortzen digu Eusko Jaurlaritzak euskarazko kultura eta ikus-entzunezkoetara horren baliabide gutxi bideratzeak. Urteak dira Euskal Irrati Telebista Publikoak sorrerako helburuak baztertu zituela. Euskal Irrati Telebistan euskara bizi berritzeko eta euskara kultura sustatzeko sortu zen hartan, gaztelerazko edukiek hartu dute referentzialtasuna. Euskara eta euskarazko eskaintza bigarren mailan geratu direlarik. EITB-ri errealitate soziolinguistikoa eraldatzea dagokio. Hortan datza euskal erakunde publiko gisa bere legitimizazioa. Beraz, EITB-ek herritarrei euskarazko eskaintza apal bat bermatzea baino gehiago egin behar du. EITB-ek alegin berezitan nekaezina egin behar du euskarazko programazio eta eskaintza zabal, oparo eta orekatuaren bidez, herritarrak osoki euskaran murgiltzeko. Horretarako, euskara hizkuntza nagusia izango den Euskal Irrati Telebista behar dugu. Euskararen normalizazioaren ardura nagusia bere gain hartuko duena. Sakanan gaude, Euskal Herriaren erdigune geografikoan hain zuzen. Eta adierazi nahi dugu premiazkoa dugula Euskal Herrian ardaztutako Euskal Irrati Telebista. Izan ere, Marko Espainiarra gailendu da erabat EITB-en. Eta horrek, kultura eta hizkuntza komunitate gisa, galbidera garamatza ezbairik gabe. Erdale referentziak sustatu ordez, Euskal Herriko erreferentziak indartu, eta Basabiritik Arabar Errioxara, Enkarterritik Zangozerrira, herritarren artean zubiak eraikiko dituen Euskal Irrati Telebista behar dugu. Eskualde guztietako txokoak eta pertsonak hurbilduko dizkigun Euskal Irrati Telebista, alegia. EITB zarago ere, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta ikus-entzunezkoetako politikek ez dituzte inondik ere herritarren hizkuntza eskubideak bermatzen. Ahatik, herritarrak bete-betean gazteleran murgiltzea eragiten dute. Izan ere, zinema eta streaming plataformetan gaztelerazko eskaintza da nagusi, euskarazkoak ia tokirik ez duen bitartean. Euskara jendearen hizkuntza eskubideak bermatzeko eta hizkuntza biziberritzeko duten garrantziagatik, beharrezkoa dugu gaur egungo ikus-entzunezkoen kontsumo ohiturak aintzat hartzea eta EITB Zaragoko hizkuntza politikak abian jartzea. Hots, kultura eta fikzioaren euskarazko eskaintza zabal eta erakargarria, EITB-ren euskarri eta leiho ez gain, jendea dagoen tokietara eramatea. Streaming plataforma nagusietara eta zinematara, alegia. Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu euskarazko kultura eta fikzioaren eskaintza erakargarria osatzeko lanetan berehalakoan jartzeko. Eta behin osatuta, euskarazko eskaintza hori Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrei eskuragarri jartzeaz gain, Nafarroa, Lapurdi, Benafarroa eta Zuberako herritarrei ere eskuragarri jartzeko. Gure bizitzetan duten garrantziagatik eta aisialdian duten tokiagatik, euskara erdigunean jarriko duten kultura eta ikus-entzunezko politikak behar ditugu. Egoera iraultzeko unea da, gidoia aldatu eta kulturan, EITB-en eta ikus-entzunezkoetan euskara erdigunean jartzeko tenorea. Aldatu gidoia euskararen alde egitasmotik, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu kultura eta ikus-entzunezko politikak errotik aldatzeko, eta kulturara, EITB-era eta ikus-entzunezkoetara bideratutako baliabideak euskararen normalizazioaren zerbitzura jartzeko. Kultura eskaintzan euskarazko kultura eta sorkuntzari lehentasunezko tokia emateko, EITB-en eta EITB zaratago, eta euskarazko sortzaileen lan egoera duintzeko neurri zehatzak hartzeko.
Arrotze aste betean dago Aldatu Gidoia kanpainako eragile sustatzaile den Euskal Herrian Euskaraz taldea. Kolektiboki indartu, ahaldundu eta arrotzeko deia egin digute euskaldunoi. Harrokeriari gabe, baina harrotasunez euskaraz bizitzeko eskubide osoa dugula esateko. Aldatu Gidoia egitasmoak ere bat egiten du behar eta asmo horiekin. Euskaraz eta harro. Asko eta asko dira Eusko Jaurlaritzaren kultura politikei eta EITB-ren eginkizunari buruz, urteetan, gogoetan eta eztabaidan aritu diren normanako eta eragileak. Asko eta asko egunerokoan egin ahal individual eta kolektiboa eginez, euskarazko kultura eta ikusentzunezkoen alde egin dutenak. Aldatu Gidoia Euskararen kanpainaren eragile babesle guztiak bat hartuta horiei guztiei eta gure hizkuntza eta kultura inporta zaion orori maiatzaren 18an kalera ateratzeko deia egiten diegu. Egun hortan, maiatzaren 18an, arratsaldeko 5:30 Gasteizko Foru Plazan egingo dugun mobilizazioan parte hartzera animatzen zaituztegu. Guztion artean, eskubideen eta euskararen alde egon badagoen gehiengo bat artikulatu nahi dugu. Maiatzaren 18an, guztion bultzadaz, ireki diezaiogun aukera leiho bat euskarari. Berreskura ditzagun euskarazko telebistaren sorrerako ilusioa eta asmoa. Berpiztu dezagun euskaran ardaztutako euskal irrati telebistaren beharraren kontzientzia. Eta eska diezaiogun Eusko Jaurlaritzari kultura politiketan, EITB-en eta EITB zaratago, zinema eta plataformetan euskara erdigunean jartzeko. Maiatzaren 18an ezinbesteko zita dugu Gasteizen. Bertan espero zaituztegu. Hauek dira Aldatu Gidoia Euskararen alde kanpainaren eragile babesleak. ELA, Esteilas, LAB, Euskalgintzaren Kontseilua, UEMA, Euskal Herrian Euskaraz, AEK, Ikastolen Elkartea, Gazte Euskaltzaleon Sarea, Iratzar Fundazioa, Alkartasuna Fundazioa, IKA Euskaltegiak, Bi Bikoiztaile Euskaldunen Elkartea, EIZIE Euskal Itzultzaile Zuzentzaile eta Interpreteen Elkartea, Lanartea Euskararen Langile Profesionalen Elkartea, Sortzen Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataforma, Pantaiak Euskaraz, Naziogintza, Netflix Euskaraz, Hitzartu EITB, Zer non ikusi, Euskal Encodings, Zinemak Euskaraz, Game Erauntzia, Arnaz dezagun, Hau Pitu Hau, Administrazioan Euskaraz taldea, Zapping Zalea, Manga Berri, EAB Euskal Aktoreen Batasuna, Xaloa Telebista, Aiaraldea Ekintzen Faktoria eta Sakanako Goaixe Fundazioa. Aldatu Gidoia Euskararen alde, euskarazko kultura eta ikusentzunezkoen alde. Euskara eta euskarazko kultura ukaezinezko zutabe izango dituen Euskal Irrati Telebistaren alde. Eskerrik asko. Une delikatuan dago euskararen bizi berritzea. Adierazle asko ari zaizkigu esaten, gauzak ez dabiltzala ondo. Egindakoa kolosala izan bada ere. Orain arte egindakoa eginez, ez dugula aurrera egingo. Ez daukagu denborarik nora ezean egoteko. Erreakzionatzeko unea da. Eskala handiko jauzia egiteko garaia. Baina horretarako, Etxea sendotu behar dugu lehenik. aisialdian eta gure bizitzetan duten garrantziagatik, bestelako kultura eta ikusentzunezko politikak behar ditugu. Euskaran ardaztutako Euskal Irrati Telebista behar dugu. Premiaz. Eta EITB Zaragoko hizkuntza politikak. Zinema eta plataformetan,
euskarazko eskaintza duina bermatuko dutenak. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eta EITB-ri eskatzen diegu. gidoia aldatzeko euskararen alde. Kultura eta ikus-entzunezko politiketan euskara erdigunean jartzeko. Lagunduko aldiguzu bidea egiten? Denon ardura delako etorkizuna marraztea. Maiatzaren 18an, ezinbesteko zita dugu Gasteizen. Eman bide garai berriari, eman bide euskarari.